Lamuza ikastetxearen 50. urteurrenaren lehen ekitaldia egin zuten atzo. Datozen hilabetetarako plantatu dituzten ekintzak aurkeztu zituzten eskolaren aldeko aldarria zabaltzearekin batera. Batez ere, 50 urte hauetan, bueno, pausu ezberdinak eman direla, eta ospatu nahi izan dugu 50. urteurrena hau, data berezia delako, eta batez ere urte guzti horietan bueno, ez delako ilusioa galdu eta aurten bultzada berezia eman nahi izan diogu ematen duelako agian ume gutxiago daudela eskola honetan beste batzuekin alderatuta, baina bueno, alde batetik izatea ez dela maila baxuagoko ikastetxea eta bueno, kulturanistasuna dagoela, baina hori alde positibotzat jotzen dugula eta bueno, batez ere hori bi alde horiek izan dira azpimarratu nahi izan ditugunak, urte hurrena ospatzea eta hori kulturartekotasunari alde positibo hori eman nahi izan diogu eta eskolari ikusgarritasuna. Jai nagusia ekainaren 15 izango da. Egun horretan baskari bat egingo dugu eta bertara eskolatik pasatu den jende guztia gonbidatu dugu eta bueno, Laudioko herritar guztiak. Baina ez dugu nahi bakarrik egun horretan geratzea, urte hurrena, eta horregatik emetik eta ekainera bitartean beste hainbat ekintza antolatu nahi izan ditugu. Hitzaldiak, tailerrak, nahi dugu hori, herrian ikustea eskola bizirik dagoela, aurten hemen dauden ikaslei eskaintza polita eman alizatea, eta ikasle eta familiekin ere elkartu alizatea, ez geratzea bakarrik eskola barruko zerbaitetan, baizik eta hori, familiara zabaltzea eta denok parte harteko zerbait izatea.